Maritxu nora zoaz, eder garantori, Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, ardotxo txuria, biok edango dugu nahi degun guztia. Kaixo, 2023ko egutegiko urtarrileko esaera hauxe zen. Osasuna, munduko ondasuna. Eta horrekin lotutako bertsoa honako hau. Txaleta kostaldean eraztun koilare, Aston Martin Ferrari luxuzko aldare. Ametsak amets baina onartu alare, guztiak sobran daude osasunik gabe. Tralai laralai laralai, osasunik gabe. Erabilitako neurria neurri txikia da. Alegia, lerrotan 7-6 silaba sartzen dira. 8ko txikia da nik egindakoa, beraz, 7-6, 7-6, 7-6, 7-6. Datorren hilabetean, otsailean, beste esaera bat eta beste bertso bat azalduko dizue bertsolaria bertso eskolako beste kide batek. Ordura arte ondo bizi, eskerrik asko.